Bizkaiko Elizaren historia artxiboa. Artxiboa, Derioko Antzinako apaizgaitegian dago. 1972 urtean, parrokia, batzuetako dokumentuen inventarioa egiten hasi baziren ere, 1976 urterarte etzen inauguratu. Artxiboak, Eliz barrutiko dokumentazioa gordetzen du, Behe Erdi Arotik gaur egun arte. Bere funtsik gehienak, Bizkaiko 210 parrokiatatik datoz, Eliz barrutiko hainbat organismok eta erakundek ere euren ekarpena egin badute ere. Ongi etorriak archivora. Estamos en el Archivo Histórico Eclesiástico de Vizcaya, donde desde 1976 recogemos, conservamos y difundimos toda la documentación de la Diócesis de Vizcaya y la ponemos a disposición del público. Es posible consultarla en la sala de investigación, en la página web del propio archivo y en el Centro Ícaro, donde además se puede ver una exposición en la que podemos ver documentos y las posibilidades de investigación y también participar en el programa didáctico, en el programa educativo y en las conferencias y programas de investigación que vamos a llevar a cabo. Anima zaitez, merece la pena. Artxiboaren helburua kultur ondare itzel hau jaso, gorde eta ezagutzera ematea da. Zeren, Bizkaiko Elizaren jabetzakoa izan arren, dagoeneko gizarte osoarena baita. Bere funtsak gordetzeko, artxiboak baditu hainbat gordailu, euskarri mota dokumental bakoitzera egokituak. Gainera, horien kontserbazioa eta zabalkundea bermatu egiten ditu euskarri digitaleko erreprodukzioaren bidez. Jatorrizko dokumentuei buruzko kontsultak ahal den neurrian murriztean datza. Azkenik, Bizkaiko memoria hau zabaltzea da gakoa, eta horretarako artxiboak bere funtsak arin eta osorik kontsultatzeko aukera ematen du. Bilaketa konplexuetan laguntza eskaintzen du, kopiak eskatu eta horien izapidetze egoera zein den kontsultatzeko aukera ematen du, bai egoitzan bertan, bai bere webgunearen bidez. Artxiboak kontsultatzea askea eta doakoa dela argi utzi beharra dago. Aldez aurretik hitzordua eskatzea beharrezkoa bada ere. Gainera, jendeak atsegin hartzeko Ikaro zentroa ere badu. Historiari buruzko ezagutzari erabat dedikatua. Bikaintasuna izango du xede eta artxiboek gizarterako daukaten garrantzia ulertzeko bide emango du. Artxibo multzo bata, bere baitan daukan dokumentazioa jaso, gorde eta zabaltzera bideratua. Historiaren, memoriaren eta kulturaren arteko lotura zehaztu egiten duena, gaur egungo munduan presente egoteko.